Atzalde on danoi eta eskerrik asko ordu erdi inguruko iraupen aukiko daben hitzaldi honeta gerturatzearren. Jakingo zuen mogun, hitzaldi hau elikadura aholkuetan oinarritzuko da eta bereziki izango da aproposa edo egokixe futbolista profil horretako pertsonentzat, ezta? Galdetuz gero segaitxik aukeratu duten gai hau, arrazoi nagusixe nire isi eguneroko lan hori litzake, ezta? Lan hau, bereziki bi zutabe handitzen banatzen da. Alde batetik, aholkularitza nutrizionaleko zerbitzu hori edukiko neuke, hemen bertan edifizun lokal baten bigarren solairuko hemen justo lokal baten emoteotena, markinen, eta bestalde baitxabe Gernikako geroa, osasun eta errendimendu zentrun emoteotena, zerbitzu hori, ezta? Eta hemen, profil ezberdinetako pertsonak etorteatez edo jasoteitzuaz, hauetako asko kirol profileko pertsona horrek izeten di, eta tartin-tartin futbolistan bat edo beste be etorteate. Hortaz, zerbitzu horretan futbolari sei bideratutako elikadura aholkuk lantzeitzuaz, ezta? Eta gero, beste zutabe nagusixen nire ofizioku litzake divulgazio zientifikoko parte hori, ez? Eta hor bestak beste, podcastaz gain, hainbat hitzaldi emoten saiatzena urtin zier. Eta kontutan hartuz, uztarketa hori egin alnabala, elikadura aholku kontsultan lantzeitxua zen futbolari sei biratutako elikadura aholku horrek zuen ganatu edo informazio hori transmititzeko aukera hori eukiotenez hitzaldi bidez, gaur hemen txega, ezta? Eta urrengo, esan bezala, 25-30 minutuetan, hortxe zentrauko bai, futbolari sei bideratutako elikadura aholkutan. Edo bestera batera esan da, kirol nutrizioaren garrantzia ikusiko dugu futbola moduko kirol batetan. Hasiko ga, hau da, elikadura egoki bat eta elikadura esatotenin barne hartuko leuke hidratazio egoki bat, ze hori gero ikusiko gunbogun garrantzitsu da. Hauek ondo erute horrek, edo egoki mantentze horrek, ze onura karri aldizkio futbolari bati, bai? Esan bida, onurak anitzak izango dizela, bai, era askotarikuk. Eta gorputz pixu egoki batera heltzen lagundu edota partidan zier regate gehiagia itxiaz aratago jungo litzakez. Bai, horrek emongo dozkuz, baina aratago jungo litzakez. Partidako futbolariak, distantzia total gehiago egitea albidetuko lekioke. Kasu honetan, txunkargadora jauziate. Gero, sprint gehiago partiduko, eta distantzia totalarena, ondala hilabete batzuk, jago arrasate futbol entrenatzaile profesionala inotzen galdera hau, ezta? Azkenin futbola evoluzionatzen doiela, eta gaur egun, gero eta exigenteagoa dela, ezta? Fizikoki, demandatzaileagoa futbola. Eta berak esate duela urte batzuk, duela 10-15 urtera arte, entrenatzaileek topeta bena zela, partiduko distantzia total geixen eitxe zituen jokalari atzetik ibiltzezin, ezta? Berak komenteta zelan Atletico Madriden, Simeonek, Saul Kok eta honek 12-13 kilometro itxera heltzezin. Eta hori naiz eta importanti zen gaur egungo futbolin, entrenatzaile askok topetan da bena da, bai, partiduko distantzia total desente itxeko gaidan pertsona bat edo futbolari bat, baina abiadura piko handixek partidan zehar mantentzeko ala dauken profileko futbolari atzetik ibiltzen di, ezta, entrenatzaile horrek. Eta elikadura eta hidratazio egoki batek hori emongozku. Partiduko distantzia total gehiago egiteaz gain, sprint
gehiago partiduko, edota partiduko baloi kopuru altuago bat disputatzea. Eta honek danak, sekarriko dau, aukera gehiago sortzea, eta individualki edo talde bezala, emaitza hobeagoak lortzen joatea, edo behintzat probabilitate horrek gure partera ekartera. Jarraian, hainbat aholku dietetiko emongo dotzuetaz, eta asko, hauetako asko, batazbesteko herritarraren zape egokixek izango di, eta hasteko, argi laga nahiko neuke, garrantzitsuena oroar, bai batazbesteko herritar horrentzat, edo bai futbolarixentzat, kirolarixentzat, oroar euren elikadura hori, oinarritzi litzake elikagai oso edo integral minimoki prozesaturiko horretan, bai, hor oinarritzu beharko litzake gure elikadura. Zergaitik hauetan, hauek izango dizelako, nutriente esentzial gehixen emongo dozkuenak, energia kopuru orekatu bateaz, bai. Nutriente esentziala di gure gorputzek bere kabuz sortu ezin ditzunak, eta derrigorrez, kanpotik, esogenoki emon bitzeusenak, bai elikaduratik, edo bereziki elikaduratik, bai. Suplementuk eta horre gehigarri sepe hor sartuko litzakez, baina bereziki elikaduratik. Eta hortaz, elikagai oso integral lirateke, ipaturiko horrek, ez da, nutriente esentzial asko eta energia modu orekatu batean emoten dozkusenak. Hortaz, dosi eta frekuentzia aldetik, honek egon beharko lirateke, hor, mailarik altuenin, hauek osatu beharko leukie, gure eguneroko, deitzu dieta edo elikadura patroi hori, bai. Beste muturrin zein ongo lirateke, dosi eta frekuentzia bajuenaz, kontsumitzeko horrek, ez da? Ultraprozesatuak, zuek ulertze aldera, hauek oroarren energia asko emongo dozkue, eta nutriente esentzialik oso gutxi edo apenas, bai. Hauekin, kontrol bat esartzi, hauek kontsumitzerako orduan, zaila da, eta hortaz, dosi eta frekuentzia bajuenaz etorri beharko lirateke, bai. Bestela ikusi da, honen kontsumo sarrixaz, hauekiko nahi desira horrek haunditxo egiten dizela, eta gehiagizko kontsumo batera eruten gaitxuela, eta hau egun baten edo birritzen eitxarren edo bi egunetan, ez da esebepa ez da, baina kronikoki, astea joan, astea etorri, hilabetea joan, hilabetea etorri hori eitxik, epe luzera, seguru egon osasun orokor baten kaskartzera erungo gaitxule. Bigarren aholkua, behin, gure elikadura, elikagai oso integral edo minimoki prozesaturiko horietan oinarritzen dugula, bigarren pausu zer litzateke, behin base hori esarrita, elikagai integral horietako asko edo zati handi bat, barazki eta frutetatik etortzea, bai. Hauek, hemen ikusten dozuesenak izango lirateke, barazki ez gain hortuariak edo hortalizaz bezartuko lirateke, eta hemen agertzen dizen edo agertze ez dizen frutak be, hor barne sartuko lirateke, bai. Zein da elikagai talde hauen problematika nagusixe, zein da gaur egungo populazioian? Populazioian, soilik 10 pertsonatik bat eta erdi heltzen dela, hauen eguneko gomendatutako kontsumo horretara. Egun pertsonatik, eguneko 10-15 soilik. Zein litzateke, bi elikagai talde hauen barne hartuta eguneko gomendatutako kontsumo hori, 5 barazki gehi fruta alekoa. Zuek ulertzeko, zer litzateken hori, olako adibide bat ekarri dotzuet. Hau da, eguneko fruta eta barazkixen kontsumora heltzeko, zer egin beharko genuke egun normal batean. Adibidez, 3 fruta ale, kontsumitzea, gomendatuko notzueke. 3 fruta ale, ez dakit kiwi bat gozaltzen, bazkaltzen sagar bat eta faltzen naranja bat. Karo, horrez gain, proteinak eta gero ikusiko guzen, grasa osasuntzuk eta gehitxu beharko lirateke, baina kasu horretan 3 fruta ale kurri dute eukiko geunkez. Eta faltako loskueke, beste 2 rasino edo alek, ezta? Kasu honetan, barazkixek, 2 barazki errazio edo ale zer litzateke, ez dakit, bazkaltzen 4-6 brokoli buru eta faltzen 6-8 esparrago trigero. Horre dana barne hartuta,
edo pilatuta, bost ale edo errazio horretara helduko ginateke. Hortik gora be, joatea gomendagarrixe izango litzateke, baina hau, jakin soilik populazioaren zati txiki batek egiten dabela, eta hau eitxik, seguru egon zuen osasun orokor hori hobetzerako orduan, inpakturik handixena eukiko leuken interbentzio dietetikoen barrun, seguru egon hor, garrantzitsuenetako bat, seguru izango zala. Hirugarren, aholku dietetiku, ez ahaztu proteinaz. Edo bestera batera esan da, proteina kantitate egokiak kontsumitu. Zeintzu lirateke proteina iturri garrantzitsuenak edo importanteenak, animali jatorrikuekin hasiz, arrainak, haragiak, esnekiak edo arrautzak leudeke bai. Gero, landare jatorrikuta juten baga, lekale edo sojaren derivatuak, tofu, tenpez, seitan, olakuk bai. Eta gero, proteina hautzak, badakigu ja azken urtetako ikerketa zientifiko horrei esker, proteina hautzak ez bakarrik indar edo masa muskular hori hobetzeko helburu bataz egokixek dizela, baizik eta gure osasun kardiometaboliko hori hobetzerako orduan be, eraginkortasun handixe demostratu dabe, hortaz hauek, ongo lirateke bai animali jatorrikuk, zein landare jatorrikuk hor aukera modun. Proteinia zer gertatzen da? Batazbesteko herritarrak edo populazioan zati handi batek, proteina hitza entzuten da benin, berau masa muskularra garatzeko tresna gisa ikusten dabela. Eta hori egixe da, baina jakin bigu, masa muskularra garatzeko tresna bat izateaz gain, hainbat funtzio betetzen dituen makronutrientea ere badala proteina hau. Bai, zertarako balixo dau, horrez gain, gure mitokondria kopurua handitzeko. Bai, mitokondriak gure zeluletako, gure unitate funtzionaletako, gure gorputzeko unitate funtzional handixenal lirateken zelula horien barnean, mitokondria hauek aurkitzen dira, eta hauek zentral energetiku lirateke. Hortaz, mitokondria kopurua handitzean, efizientzia energetiko hori hobetzen egongo ginake. Odolodi berrien eraketarako be garrantzitsua da proteina. Bestera batera esan da, gure arterietako osasun hori hobetzeko ezinbestekoa, ez da? Eta gure arteria horiek, edo presio arterial hori osasuntzu danin, bertan juten den odol fluxu hori be, egokixe izango da, eta odol fluxu egoki batek ze albidetzesku. Alde batetik nutrienten transportea gorputzean barrena egokixe izeti, eta bestalde, intentsitate altuko kirol bat egin eta gero, futbola adibidez, hor sortzen dizen desetxosko produktu edo sustantzia horren kanporak eta be, gero, odol fluxu egoki batek errastu eitzen dau, edo hobetu eitzen dau, eta horrek kirol errendimendu be hobetu eitzen dau, azkenean errekuperaketa optimizatzen egongo garelako. Hemoglobina edo mioglobina bezala ezagutzen dizen proteinen eraketarako ezinbesteku da proteina, eta honek lagunduko dozkuna da gorputz osoko tejido edo ehun horrek oxigenatzen. Eta honek guztiek esan bezala, errekuperaketa eta kirol errendimendua hobetzen lagunduko dozku. Laugarren aholku dietetikoa, ez ahaztu be, grasa edo gantz osasuntzuekin, bai. Honen nun aurkituko lirateke bereziki, aguakate, azeituna edo honen bidez sortzen den edo produzitzen den oliba olio virgina estran, eta gero bereziki fruitu lehor zein hasixetan, hemen ikusten dozuen aukera hauetan, zein gainontzekuetan, ezta? Gantzen ingurun zer esan bida, naiz eta gero ikusiko dugun modun futbolari batek printzipalki edo energia iturri printzipala berankasun gehixen erreko dabena, naiz eta karbohidratuetatik sortzen den glukosa horren naizen, gantzek be, gantz osasuntzuek be, euren funtzioa jokatzen dabe, errekuperaketan eta lagunduko dozkuek, gero ikusiko dugun modun. Hortaz, gomendio orokor modura, bereziki
deskantzu egunetan eta gomendatuko neuke hauen kontsumoa lehenestea, ze gero ikusiko dugun modun, partida egunetan eta karbohidratoak izenbiko da belako makronutriente printzipala edo garrantzitsuena bai bintzat. Eta hor jungo ginak makronutriente importantienetako batera, proteinaz batera, hiruak di garrantzitsuk, baina jakin karbohidratu litzatekeela futbolista batek kontutan hartuz deporte intentsitate altuko kirol badala edo kirol glukolitikoa dala, karbohidratu horren garrantzia sekulakoa izango litzateke futbola moduko kirol honetan. Karbohidrato iturri nagusixenak zein izango lirateke, elikagai integraletan zentratuz, bereziki lehen aipaturiko frutetan platanoa, tuberkuluetan patata edo boniatoa gongo lirateke, eta gero, naizta lekal edo legumbre horietan behegon, karbohidrato kopuru ertain altuko elikagai horrek, bereziki zerealak nabarmenduko neukez, arroza, kinoa, oloa, arto beltza edo trigo sarrazeno, kuskusa horrelako, bai. Zer gertatzen da karbohidratoekin? Aipatu bezala oso garrantzitsu dizela futbolarisetan. Azkenin ulertu bizue, azukre hori, edo nik karbohidrato iturri bat jate otenin, adibidez, arroz platerkada bat ekarriz gero ona eta konsumidu hostin, arroz hori odolera, behin xurgatu eta gero, arroz hori, karbohidrato hori, glukosa forman pasatuko litzateke nire odolera, bai. Eta hor nire gorputzek erabiliko leuke glukosa hori momentun bidabena, eta gainontzekoa glukogeno forman biltegiratu edo almazenauko leuke. Glukogeno hau, azukre erreserba, deitzu azukre erreserba gisa, glukogeno hori, biltegiratzen dugu, bai, giharretan edo muskuluetan edota gibelean. Eta ikusi da, biltegi horrek guztiz bete eta eukitzi, klabi dala futbolari batek kirol errendimendu ona edo optimu eukitzerako garaian. Bai, zeren glukogeno erreserba horrek guztiz bete eta dauzenin, nekearen agerpena asko atzeratzen dalako. Hortaz, kirol errendimendu optimo batentzat, futbolarisek glukogeno erreserba horrek beteta, guztiz beteta euki beharko leukez. Hortaz, zer egin beharko litzateke glukogeno erreserba horrek guztiz beteta heltzeko partida garrantzitsu horretara. Datu hau profesionalentzako izango litzateke, baina jarriko neuke profesionalak ez dizen futbolari horientzako modura. Profesionaletan gomendatzen da partida aurreko 2 egunetan karbohidratoetan oso altua den dieta bat jarraitzea. 6-8 gramo karbohidrato neto gorputz pixu kilo bakoitzeko. Ez dakit, 80 kilo daukezen futbolista profesional batek aurreko 2 egunetan 500-600 gramo karbohidrato inguru kontsumitu beharko leukez eguneko. Profesionala ez da pertsona batek, 300-400 gramo aurreko ez leukezetan aurreko 2 egunetara joan, aurreko egunean 300 gramoaz gehi partida eguneko jatordu horretan nahiko eukiko leuke. Ondorengo ikerketa honetan hori adierazi nahi da, karbohidrato altuko dieta batek zelako garrantzitsu dauken bereziki partida aurreko tordu edo egun horretan. Ikerketa bat ekarri dotzuet, hori nabarmentzen da bena edo hori hobeto zuek ikusteko. Bertan zer egin zan, futbolista profesionalen talde bat hartu zan, pertsona talde bat, eta hauek bitan banatu zin. Erdixei, partida aurreko egun horretan, karbohidratuetan ertain baxua zen dieta bat emon jakuen, ez dakit, 80 kiloko pertsona batez osatute ongo basan talde hori, gutxi gora bera 200 gramo inguru. Aurreko egun horretan, 200 gramo karbohidrato neto, neto esatoten ninda, adibidez arrozak 100 gramoko 50-60 gramo
karbohidrato neto eukiko leukez, hortaz, egun guztiko konputu, 200 gramo netora iristeko, 300 gramo arrozena izango litzateke gutxi gora bera, lehenengo talde horri dagokionean. Bigarren taldeari, kasu honetan, estrategia ezberdina emon zitzaion karbohidratoetan oso altua zena. 500-600 gramo arteko kantitateekin eguneko. Interbentzioa eta gero ikusi zen, talde bakoitzeko jokalariak ze errendimendu eukiben partida momentu horretan. Ikusi zen, karbohidratoetan estrategia altu hori jarraitu ben futbolari horrek, partidan zehar distantzia total luzeagoa, sprint gehiago eta emaitza hobeagoak lortu bezala. Hortaz, karbohidrato karga honek eitsi partida aurreko egunetan garrantzitsua da. Eta oin, partida aurreko otordu horretan zentratuz, hemen trantzizio bat eitsi edo aldaketa bat eitsi oso garrantzitsu da. Zein da aldaketa hau? Partida aurreko otordu horretan pasatu beharko ginake astin zier, karbohidrato integralak, aurrez aipaturiko karbohidrato zereal integral horrek lehenetzi beharko doguz, baina partida aurreko otordu horretan integral horretatik, ale edo karbohidrato zereal integral horretatik, zereal edo karbohidrato finduetara pasatu beharko ginateke. Zergaitik gure odolera bizkorrago pasatzeko, bizkorrago xurgatu eta odolera harinago pasatzeko, eta modu horretara ze pasauko da? Harinago xurgatzeaz gain, partida momentu horretan molestia gastrointestinal gutxiago eukiko dugu zela, edo intestinalmente harinago sentituko gazela. Hortaz, arroz integraletik arroz zurire pasau beharko ginateke, ogi integraletik ogi zurire, edota azukre puru horrek kontsumitzea ondo gongo litzateke. Hemen ikusten dozuen modun. Hortaz, indize glusemiko altuko karbohidratoak lehenetzi beharko lirateke kompetizio edo partida aurreko jatorduan. Indize glusemikoa gero eta altuagoa, ordun eta harina pasauko di odolera karbohidrato horrek. Aipaturiko, ogi zuria eta karbohidrato findu ez gain, azukre puruak bai. Mermelada, estia, datiak, sumuk, horrelakuk. Eta gero, karbohidrato indize glusemiko altuko edo azukre puru horrei, zerraz lagundu beharko genioke, proteina kantitate ertain baxuekin, Esneki gaingabetuak, lakteos desnatados, gazta freskoa, proteinetan altuk dizene jogurrak, oiasko petxuga edo pabo, edota arrain txuri kantitate ertain baju, Proteinaz gain, edo proteina eta karbohidratoak lehenesteaz gain, zerrek idin beharko litzateke, kompetizio edo partida aurreko otordu honetan, grasa eta zuntz kantitateak. Segaitxik, gero eta grasa edo gero eta fibra edo zuntz kantitate altuagoak esarri aurreko otordu horretan edo otordu batetan, orduan eta polikiago pasauko dizelako elikagai horrek odolera. Eta hau ekidin nahigun gauza bat da, nahiguna da, partida momentu horretan odolean disponible eukitzea glukosa hori. Partida aurreko jatordu hau, esan bezala oso garrantzitsua da. Segaitxi da horren garrantzitsua, hemen grafika honetan ikusten den modun, partida bateko hasierako 15-20 minutuenak, partida osoko exigenteenak izaten dizelako fizikoki. Distantzia geixen, sprint geixen eta disputa geixen egoten den partidako momentu dalako lehenengo 15-20 minutu hauen. Hortaz oso garrantzitsu da, bai glukogeno zein odolean glukosa kantitate egokixek eukitzi kirol errendimendu optimo bat emoteko, bai 15-20 minututan zein partida osoan zehar. Kompetizio barnean, partido barnean, barruan, zehose gomendatuko neuke, elikagaixei dagokionean, aukera modun, opzional, lagako neuke, deskantzu momentu horretan, bi satixen arteko deskantzu horretan, karbohidratoen ahoko enjuage horrek eitsi. Enjuages bukales de karbohidratos, lirateken honek eitsi. Zelan gauzatuko litzateke karbohidratoen aho enjuage bat?
hartu biko litzake ur pixka bat, 100 mililitro inguru, eta honi gehitzu azukre edo amilopektina, karbohidrato derivatu dan amilopektina hori, esan bezala ur pixka hartu, azukre edo amilopektina kutsaradaka da erdi gehitzu, 5-10 gramo inguru, gero nahaztu, ahoratu, bertan euki, 5-10 segunduz, eta ostean, kontsumitu beharrean, kanporatu egin beharko litzateke, enjuage hori edo karbohidratozko soluzio hori, bai. Zergaitik kanporatu, ikusi dalako, kontsumitu gabe be, enjuage hori eitxe utzek, oko zer batzu errezeptore batzuk aktibeta itxula, eta errezeptore horrek burmuin mailan ikusi da nekearen agerpen hori atzeratu egiten dabela, edo nekamen pertzepzio hori jeitsi egiten dabela. Hortaz, bigarren zati horri begira, eta bereziki hau gomendatuko neuke partida batek prorroga edo lusapen hori euki eta 2 ordura lusatuko balitz, kasu horretan, oso gomendagarrisek izango lirateke, baina, norbaitek nahi baitxu zati deskantzu horretan probau, hauko enjuagues bukales hauek, segurenetik, bigarren zatixen, hori nekearen agerpen hori atzeratzen, edo nekearen pertzepzio hori gutxitzen lagunduko lotzekela. Konpetizio osteko jatorduan partida eta gero, hemen kasu honetan, beste partida bat ez bageunke eukiko 24-48 ordura, ze gomendatuko neuke, bereziki indize glusemiko ertain altuko karbohidratoak, hau da, odolera pixkat polikiago pasatuko diren horrek, arroza, patata, makarroiak boniatoa, eta kasu honetan, zuntz edo fibra edo grasa gehiago sartu halko litzateke. Zuntzean, barazki eta fruitu gorri batzuk, hauek mikronutrienteetan, nutriente, vitamina, mineral, antioxidanteetan aberatzak dizelako, eta horrek errekuperaketaz lagundu aldoskulako. Eta gantzetan edo grasetan, omega 3ak lehenetziko neuke, salmoia, berdela, sardinak, arrain, koipetzu edo urdinak, edota asisek, baita lino, kalabasa, txia olaku, bai, honek ikusi dalako errekuperazioaz laguntzen dabela. Energia behar izanak edo kaloria errekerimientuk futbolarixetan. Zelakuk izango di, posizioaren arabera ezberdinak, ezta? Logiku dan modura, atezain batek askoz baxuagoak eukiko dauz, erdilari bateaz alderatuz. Bataz beste ikusi da, gizonezkoetan, profesionaletan 1500 kaloria inguru alditxula jokalari batek partiduko, eta emakumezkoen kasun erdia ingurukoa izango litzake kaloria honen erreketa hau. Esan bezala, posizioaren arabera, kaloria behar izanak ezberdinak izango di. Segaitxik, posizioaren arabera, abiadura altuan burutzen den distantzia partiduko edo distantzia total hori ezberdine izango dalako. Abiadura altun edo sprint forman, zein burutzen dau distantzia gehien, erdilari aurreratu edo media punta horrek. Defentsa lateral edo barneko interior horrepe, distantzia desente itzen dabe abiadura altun, hortaz, hauen behar izanak altuenak izango lirateke. Guazen hidratazioaren edo hidratazio egoki baten garrantzia ikustera. Eta hidratazio egokia esate hotenin, zerri buruz ari naiz. Ur kantitate egokiak kontsumitzeaz gain, bereziki kirolarietan eta bereziki egoera klimatiko beroetan, ur hori, azkenean asko izerdituko gazelako eta izerditzen gazenin, likido horrek kanporatzeaz gain, elektrolito horrek botetan gabizelako, sodioa edo gatza bezalako mineral horrek, kasu honetan partida aurreko hidratazio optimo bat, bereziki futbolarietan eta kondizio klimatiko beroetan, uraz gain, elektrolito edo bereziki mineral sodio horren kantitate egokiak izango lirateke. Partida aurreko hidratazioa optimoa izateko, aurreko 3-4 ordutan eta bereziki partida aurreko 2 ordu horretan,
ba, litro erdi edo 750 mililitro edo 2 baso ur, bete ur, kontsumitu beharko geunkez. Kolpetik baino, trago txiki eta jarraisekin, hobeto. Horrez gain, bereziki egoera klimatiko berotan jokatzen bada partido hori, sodio edo gatz hori gehitxu beharko geunke. Bataz beste, kutsaradiak da laurden gatz edo elektrolito kapsula horrek kontsumitzen basu ez, 500 miligramo kontsumitu beharko lirateke, baina aipaturiko egoera klimatiko bero horretan, behar izan horrek igo ingo litzakez eta baitxe likido edo ur horrenak ere. Zelan jakin aldot, hidratazioa ondo hidratauten dauzela, edo dauela futbolista bat, hori, txixaren edo pixaren koloreari begiratuta. Hori argi kolorekoak urten beharko leuke. Partidan zehar, ur kantitate haundixek ekiditea gomendatuko neuke, trago txiki eta sarrisek hobeto partidako paroietan edo deskantzuan. Egarriaren agerpena ekiditea oso garrantzitsu da. Ikusi da euneko 2ko deshidratazio batek, nekearen agerpen hori euneko 30ean edo aurreratuko edo bizkortuko leukela hortaz. Ekidin nekearen, egarriaren agerpen hori. Partida osoan zehar, ikusi da egoera klimatiko hotzenetan litro erdi inguruko likidoen galera eukiko genkela, eta egoera klimatiko beroenetan pare bat litrorainokoa. Partida osteko hidratazioa be, garrantzitsu, helburuak galdutako likidoak zein elektrolitoak gogoratu birjartzea litzateke. Orokorrean partida osteko orduetan, 6 bat orduetan, galtzen dugun gorputz pixu kilo bakoitzeko litro terdi inguru urreratea gomendatzen da. Eta litroko sodio hori gehitzea kutsaradiak da laurden gatz edo 500 miligramoko kantitate horretan. Deshidratazioak glukogenoaren betetzeak geldotu egiten da hortaz. Partida osteko ordu horretan hidratazio hori egokixe bada edo galdutako ur kantitate horrek birjartzen badoguz, sodio kantitate egokixekin, glukogeno erreserba horrek birjartzen lagunduko dozku eta honek errekuperaketarekin laguntzen da bela ikusi da. Bukatzeko, futbolariak eta masa muskularra. Gero eta argisa daukegu, azken urtitako ikerketa zientifikoak behintzat ala dioskue, futbolarixek indarra lantze hori oso garrantzitsu dela. Lehen aipatu modura, azken hamarkadetako tendentzi zein da, futbola geroz eta demandatzaileagoa dela. Bestera batera esan da, futbolistei gaur egungo futbolak intentsitate altuan burutzen dizen gero eta mugimendu geixa eitxi behartzen dotzielako. Hori dela eta gaur egun futbolari indartzu eta potentzia altuko dabiz, ez da, nabarmentzen. Gizonezkutan Haaland, Mbappé, emakumezkutan Aitana, eta hau lortzeko, potentzia eta gihar masa egoki bat garatzeko, edo bestera batera esan da intentsitate altuko mugimendu horrekein eta potentzia hori garatzeko masa muskular hau ezinbesteku da. Hala ere, argilaga nahiko nuke, masa muskular honen garapena zerbait neurtu izan beharko litzatekela, ezta? Lekuzkanpoko hipertrofia edo masa muskularraren garapen batek seguruenik onurapaino kaltik geixa ekarriko dozkuzelako. Hortaz, gakoa non egongo litzateke, futbolariak masa muskular hori irabazten joan ala, ondorengo onura hauek ikusten joatean. Funtzionalitatearen hobekuntza bat, adibidez, partidan zehar futbolari bat jauzi eta segundu gutxixen lehengo postura horretara buelta itxeko al hori eukitzean, legoke funtzionalitatearen hobekuntza bat adibidez. Abiadura punta azkarragoa edo partidan zehar sprint jarraiak eitzeko kapazidade horretan edota potentzia edo jaurtiketa gogorrago batetan. Zerbait neurtua izateaz gain, hipertrofia edo gihar masa horren garapena ikusi da,
gorputzeko leku batzuetan futbolari gisa gihar edo hipertrofia hau izatea egokixau edala beste batzutan baino. Nun litzateke egokixena? Ikusi da gluteo edo ipurmasaieko muskulu hori lotu dala edo honen hipertrofia, honen garapena, kirol errendimenduaren hobekuntza hundixenaz futbolarixen kasun. Hortaz, hor zentratu beharko litzateke entrenamendu plan programa egoki bat. Bukatzeko, nire zerbitzuen inguruko aipamen bat egin nahiko neuke. Hainbat zerbitzu eskaintze ondotaz, alde batetik, ondala hile batzuk urte hasieran atanaban infoproduktu egongo litzateke, aurrez ikusitako infografia honen inguruko infografia hauen antzeko informazioa eskaintzen da bena. Gaur 30 bat infografia inguru ikusi baguz, kasu honetan, infoproduktu honetan, bikoitza egongo lirateke, hortaz, askoz informazio zehatzagoa edo espezifikoagoa eskainiko leuke. Horrez gain, aipaturiko aholkularitza nutrizionaleko zerbitzu horren eskaintza egongo litzateke, niaz aurrez aurreko lan hori ekitea nahiko leuken ororentzat. Hemen plan ezberdinak, iraupen aldetik plan ezberdinak eskaintzen di, eta hilabetez hilabete bakoitzaren helburu eta gustuetara egokitutako plan nutrizionalak eskaintzen di. Hortaz, aipaturiko zerbitzu hau, aholkularitza nutrizionaleku, hemen zentrun bertan, edifizio honetan lokal baten, edota Gernikako Geroa Osasun eta Errendimendu zentrun eskaintziot. Horrez gain, jake Gernikako Geroa Osasun eta Errendimendu zentro horren aipamena ioten, zentro horretako nire Gonzal Uriona taldekidik, aipatu biot, beste hainbat zerbitzu eskaintzen dituzela futbolarixentzat egokixek izen aldizenak. Alde batetik bertako prestatzaile fiziku da Gonzal, eta bertan entrenatzeko aukera emoten dau. Eta horrez gain, segurunetik aukera aldetik egokixagoa izango litzateke, leku aldetik eta berak eskaintzen daben online bidezko entrenamendu hori, ezta? Online bidezko aholkularitza zerbitzu hori entrenamendura bideratute, eta kasu honetan jakin futbolari askoaz lan eitzen dabela, eta horrez gain bakit urrengo 2026ko uda nahiko urrun dauela ondiok, baina uda hasieraro ekain buelta horretan gaztientzat entrenamendu programak eta eskaintza itxu, hortaz, Gonzal Urionan zerbitzu sorta hori hor nahi izenez gero eskuragarri. Eta beste iparik, eskerrik asko zuen arretagatik.